Superkopa burura eta atzo bezala izango balitz. Nik uste sekulako poza, kriston festa danontzat, azkenean lortu genuena oso importantea delako bai klubarentzat, bai afizioarentzat, bai batez ere guretzat. Askotan ere sufritu izan dugunak garelako eta horrelako alegria bat emateko ere oso ona dela. Gainera nik uste hemen gauden gehienok sentitzen dugula hemen irabaztea, beste munduko leku batean irabaztea baino askoz ez zailagoa, importante eta politagoa dela eta azkenean horrelako gauza bat bizitzea kristona dela. Ez dago sekreturik eta gainera kointzidentzia pixka bat da, azkenean biok hasi ginenean zelai erdian jokatzen, taldeak partidak irabazten hasi zela, baino ez dut uste gure errua edo izan zela, baizik eta egoera txar batetik etortzen ginen eta azkenean hemen bai badago bai kalidadea, bai intensidadea, gauzak hobetzeko. Gogoratzen dut nire neskak bidali zidala argazki bat, atera zuelako, nik uste, Atletik hirian edo hortxe, zegoen, Gatiburen kontzertuan uste dut, eta de repente lagun batek esan zion, begira, si está Sanjo. Eta, ¿cómo? Si está en el hotel. Bai, eta begiratu zuten eta kareta, ez da, eta hortik aurrera, gero, egon gara beraiekin, etorri dira, batzuetan Berangora, eta badira Laudioko lau lagun, pixkat, alokatuak, ze horrelako ideia bat egitea edo kareta batekin, leku askotara joatea, pixkat, burutik sano egotea, hortxe daude, baina oso tipo majoak, niretzat, behintzat, sekulako ideia oso. Pertsonalki ere, pixkat ezagutu behar gaituela jendeak eta alde horretatik, pozik nago, azkenean, ni nire burua, sozialki oso konprometitua daukalako eta askotan, bai, pixkat mingaina, hor, edo, teklatua, desinstalatu behar dut, ze askotan, sekulakoak ikusten dira eta, munduan zehar sekulakoak, ikusten dira, gertatzen dira, Espainiaren estatuan ere, eta askotan, pixka bat, hor sartzea ere, ez da komeni, eta azkenean, hortxe pozik, baino jakinik, askotan, pixka bat, hor desinstalatu behar dela, bestela, jartzen dena, hor egoten dela betirako. Europa League, edo, hemen, irabaztea eta klubak horrelako titulu bat, eukitzea eta egunen baten atera behar banaiz, horrelako, despedida bat izatea, zen, Andonik, ikusi eta bizi zuena hemen bere azken egunen, betirako eta sekulaka.